Jamio naiz. 16 bat urte da ikastolako gurasoa naizela. Duela urte batzuk juntako kide egin nintzen eta azken urteotan juntako lehendakari izatea suertatu zait. Pixkanaka hasi nintzen, pixkanaka ikastolan parte hartzen eta ikusi dut elkarlana oso gauza polita izateaz gain eraginkorra ere badela. Sinergiak sortzen diata. Dudarik gabe ikastola kalitatezko hezkuntza euskaldunen erreferente bihurtu da. Euskara ardatz nagusi duen hezkuntza eleanitza. Gaztelera, noski, ingelera hasieratik, frantsesa eta beranduixo alemana hautazko bezala. Ikaslea da ahalegin guztien helburu eta bakoitzaren gaitasunak garatzen laguntzen du ikastolak. Inor ere atzean ez geratzea du erronkatzat gure hezkuntza proiektuak. Baina pedagogian besteak beste, aintzindari izatearen atzetik kooperatiba kontzeptua dago. Ikastola familien kooperatiba bada, eta urte askotan auzolan, elkarlan, kooperatibisten parte hartze aktiboak eta konpromezuak ekarri gaitu puntu honetara. Balore guzti hauek ikaslei transmititzea da gure helburu. Errespetoa, elkartasuna, aniztasuna, konpromezua, irekiztasuna. Bide honetan ezinbestekoa izan da familiez gain langile guztien lana. Irakasleak eta gaineko langile guztien lana. Denok osatzen du azken finen ikastola. Kooperatibistok alde batetik bete beharrak ditugu, baina bestetik gure seme alaben hezkuntzaren inguruan hartzen diren erabakietan parte hartzeko eskubidea dugu. Gure proiektuan sinisten dugu, harro gaude egindako ibilbidearekin. Lehengoen, oraingoen eta ondorengoen ahaleginak batuz, etorkizunari begira, baikorrak izateko 11 arrazoi badela uste dut nik. Besterik gabe, ongi segi eta ongi etorri gure proiektura batu nahi duzuen guztiei. Agur!